Ikastolatan lehenengo prozesua izan zen, aurre hezkuntza edo lehenengo hezkuntzara artean, baina, klaro, gero hortik aurrera segidu izateko horretorren arazoa, ez da? Hori zen. Gero ja hor, persona batzu peitzi zaudi esan lonjak, doain Benito Agirre, eta jenteak parte hartu zuen, Eta lonja horretan bere gero klaseak emoziren? Klaseak emoten gendu zen, hor irudin. Hor. Eleizan eta hor, lekurietan batera. Eta gero, gogoratzen dut, batu zediela dirue, diru pilua, uste dut, alderdi jertzalean, dirue batu lonja batzuk erosteko gaur egun anaitasuna lokala, anaitasuna akizu zelan dauen txokoa, eta lokal hori erosi zen taraia ginen. Gero, hemengo lonjatara, eta jente asko kepine zuen dirue ikastolia mantentzeko. Ikastolakoa esana, bebai, Niko goratzen dut, etxera etorzara nire aiteta. Bueno, a ber, ze diru behar da, beste izer, espein nori esan berdeako, eta jentea nik uste dut egon zala momentuaretan hori mantendu behar dela. Herri mailan sortu zen movimentu bat, ez da? Bai, eta nik uste dut hori izan dela gauza hon bat, momentu horretan.